Bueno, amentxegaz, bitxorrekun berriaz, aurrera kontradoriaz, gaur horreak bitxe utz irabazitza Zumaiakoi, bertan egunen jogatu bizan partido plazatako partidun. Hone etxeaz garaipenaz, biharren garaipena segidun lortzen dago hemen, Zalupen, da, bueno, amentxerak hau, aurrera kontradori, aderazpen batzuk etxeko, bueno, bitxor, zoizena lehen da bizi. Bai, eskerrik asko. Bueno, garku, partida plazata bertan egun jokatutako izan bizan, la plaza izan zan por razones ajenas a nosotros. Eta, bueno, gaur Zumaiakon kontra eukizue, behian descensoko mugan dan reloj baten kontra eukizue, eta netxe oso gauzak oso horrez ez ipini, bigolakin solvente zue partidu. Bueno, partidu neku trago izan da, baina, bueno, ni pentsagot, kendute lehenengoko 15 minutu bizkateu dape, bueno, tanteoku gitxibera izan dizenak, beste guzti ni pentsagot ondo kontrolaru zera, eta baloi geu ekagun, eta, bueno, oportuniek eta dana geure aldeku izan diz. Azun morun bizkade tanteo izan dela, be ekipo bat eta bestin hartin, zeuek eukizuez oportunidad batzuk kornerran bitxartez, Zumaiako apenas urrature, baina gero partidu barrure junari naua gertatu zen jundiz okazinek. Mikel Aramaiok eukiroz okazino batzuk, zentrotxut bat bezalakusi eta Ariz Landari Barrek, aunque ezin esan dago, bueno, junde portei goitxik eta gero Zumaiako eukirauz atzanengo minutun pare bat aproximazio, baina ezin resultado da ikusire, zeuek eruzuela galoik lehenengoko partin. Bueno, leheno partin ezaten morun, 10 minutu bizkate de tanteo izan diz, más que nada de tanteo, eudak nahi ben juego directo eta gu eudan jogun sartua. Gero gelike hasiazke baloi bajaten da kontrolaten da bizkate intentaten joatzi eta hortxe torririz gure oportuniaek eta geure geure dominizu partiunea, porque, bueno, ni beto pentsaten izelako hori enondanik, argite garbi geu dominaro eta geu ongaz hor gauzak ondo etxen, baina bihar askoaz, porque, bueno, partidu neku gogorra izan da eta asko kosta asko irabazti. Biharren partidua eukizionez, zeuek juntzase galoik eruten, dominaten denpora guzti, Zumaiako be azire bai atxikaten, aunque sin suerte. Ja partidu barrure sartu ala, ja lehenengo biharren tiempun barrure sartute, aiariz golak, bat lehenengoku Enrikena Josu Badilan zentro batea, eta gero Zumaiakok beste oportunidad bat euki, eta Izagirrek oso parada providencialan jau, de consideración, da gero 10 minuto faltazinela amaitzeko Enrique sartzen da biharrena kontragolpeko jugada baten, eta Zumaiako kontra las cuerdas ipinitxe lortze zue ja urrezko 3 puntuk eta esaten noten morun, biharren garaipena segidu hemen Zalupen. Bueno, garaipena atxi, oso importanti da, buruteko bigarrengo partidu segidun etxin jabazten duena, eta oso importanti izan. Bigarrengo zatizi bat zantzu morun gu aportoa zurten dugu, joku kontrolarou, ondo zabaldurou ekipu, eta, oportuniek geuri zin. Alan da guzti, udak eukirabe bat korner eta retxase baten, udak buruaz ondo hormatara bena eta jabikatara bena, baina, ni pentsaten dut, a base de juego, oportuniek gaian bizinela, eta aiari eta ondo definirou, eta igual beste partido batzutan falta gazkusenak, gaur geukirouz, un poquito la suerte más de cara, porque ondo definirou jugadak, eta partidu ni pentsagot izelako horreaz geundou claramente geuri izan dela. Ja urrengo partido eukizionez, ja aldia ipinitxe, Aretxabaletan kontra, atorna azte burun amentxe, Zalupen baitxe be, oso
Da ongun izango da, rival oso gogorra. Kontunero kitxe Aretxabaleta, hor goxan dela, Aloña Mendia, Astolz eta Ondarribiaz burrukan, ia zein gatzen dan lelen edo biarren, tercera altzateko osi procede, bakante ibara, bebai altzateko, de rebote, da, bueno, horra ja, junbizase, bai, amentxe erakusitzako papel bardin erakustea. Bai, bueno, ni pentsa dut, etxin irabaztearen gu ondo biligazela, ekipok irabazira benak, bueno, nire ez du pentsaten guaino gehi esan ditzenik, gu oportunek giroz, eta ez gendun sartzen. Aretxabaletan kontrak hau, berriz etxin, eta ia benetan, hirugarrengo garaipena, bigarrengo bueltako etxin dana, bizkat, fuertiak etxeko, eta, bueno, porque gu pentsa kanpun atako zela, baina etxin 10 biodoz puntuk. Aretxabaleta ekipo gogorrara, nik ez da bat izela gozan neure ekipua ze konfiantza handiziakat, eta atan goz partidu. Bueno, bitxor, lekun berri, eskerrik asko eta sorte hon. Bale, eskerrik asko segure.